Kaixo, hemen atorkizu, aspaldiko partez. Gure historikin jarraituz, behize normalidadea bueltatzen nahi zen, eta aurreko saioa, Mikel Laboari eskinitako lehenengo izan zen, eta esan izan bezala, ondorengo saiotan saioko gea bere kanta batzuk, pixkat ezagutzen barruagotik, ez? Bere kanta batzuk esan edet ikur bilakatu dien kanta horietako batzuk. Eta gaurkon, kanta horietako bati eskeniko diogu gure saioa. Mikel Laboak 1974an grabatu zuen bere lehen diskoa. Eta oso jarraian gainea beste 3. Denak txiki horietakoak. 45 revoluzioko gogoratzen zea, 3 edo 4 kanta sartzen ziren bakoitzen horietakoak. Eta lehenengo hartan adibidez, opello grabatu zuen. Eta ondorengo horietako baten, gaur landuko deun egunda santimamina grabatu zuen. Konkretuki 1976an. Kantuaren doinua Josemari Arrizabalagarena da. Agian izen horietzaizu oso ezaguna egingo. Esango dizut, 1981an Markinan jaiozan organista bat izan zala. Organista eta organo egilea ere bai. Bartzelonako Marata herritxoan bizi izan zen urte askotan, eta bertan organoak egiteko tailer bat montatu zuen. Eta han hil zen 2018an 87 urterekin. Letra berriz, ezaguna da, Gabriel Arestirena zen. Josemari Arrizabalagak egindako doinu bati lotu zion Mikelek Arestiren koplak. Eta Arestiren obrai buruz, bere garaian ez dok amairuri eskenin izkion saiotako lehenengo hartan, aipamen bat egin nuen bere harri eta herriri buruz. Baina ordun Arestiri buruz gehiegi sakondu gabe. Esan behar dut utzi dugun urtean, 25ean, hor bete diela 50 urte Aresti hiltzanetik. Eskudoinoak kanalean oinarria gure musika bada ere, gaia datorrenen saiatzen naiz, gure musikan idazle eta olerkarik izan duten garrantzia azpimarratzen. Beraien letrak herriaren kantu bilakatu dielako. Eta letrak esaten hasita Gabriel Arestiren aportazioa ezinbestekoa izan da gurean. Behari buruz esango dizut, bat ere euskaltzalea etzan famili baten jaiozala Bilbon. Eta bere kabuz, 12 urte zitula edo, euskara ikasten hasi izan. Erreztasuna izango zuen, seguraski, baina euskararekiko zuen maitasun sentimentuak ere lagunduko zuen bere trebakuntzan. Garai hartan inor gutxik pensako zuen euskara bezalako hizkuntza bat, ama hizkuntza ez izan da, erabat menperatzea zegoenik, baina Arestik euskara ikasi zuen bai. Eta nola menperatu ere. 20. mendeak eman duen euskal poetarik haundienetako inungo zalantzarik gabe. Horixe saria 2 alditan irabazizun. 72an bere obrarik ezagunenarekin, harri eta herri, eta 3 urte behan dugu euskal harriarekin. Beak gehien bat egiten zuen poesia sozial eta kritikoa izaten zen. Asko idatzi zuen klase sozialen borrokari buruz, langile munduari buruz, eta emigranten euskalduntzeari buruz ere. Hainbeste urte pasa izanagatik, azken hau gaur ere puri-purian dugun gaia. Esan beharrik ez dago, euskara batua etzala bapateko gertakizun bat izan. Prozesu luze baten ondorio izan zen noski. Aresti izan zen hizkuntzaren batasunaren alde, izan zienetako nabarmendu zen horietako bat. Euskaltzaindiaren 50. urteurreneko biltzarra, euskararen batasunari eskaintzea proposatu zuen berak. Arestik batasunaren kutxa izeneko liburua bat idatzi zuen, hizkuntzaren batasuna bultzatuz. Arestiri buruz, Koldo Mitxelenak zion euskara batuaren alde lan itzela egin zuen gizona zala. Euskara batua alde batera utziz, bere poesiak magina eta abeslarik kanta bihurtu dituzte. Bere letrak Mikel Laboaz gain
Lourdes Iriondok, Maite Idirinek edo Xabier Letek erabiltzen zituzten adibidez. Arestiren letra asko 71an sortutako talde batek erabiltzen zituen oso maiz. Oskorrik, hain zuzen ere. Tristea iruditzen bazaite, esan behar dut, garai hartan jende multzo baten aldetik behintzat nahiko fama txarra zutela. Bai Gabriel Arestik eta baita Oskorrik ere. Partidu Komunistaren gertuko ideologia zutela eta bakizu, garai hartan nola ziren gauzak. Askorentzako edo abertzalea zinen, edo espainolistea zinen. Dano dakigu frankismoak zenbaterenako kaltea eragin zuen euskal kulturan. Baina aitortu behar genuke geok harri batzu bota dizkigula gure telatui, Eta hortaz ez dugu aipamen gehiagik egiten. Iruditzen zait autokritika pixkat eiteare kaltegarri ez dela. Kontu eskerrak, bai Aresti eta baita Oskorri ere, jasan zituzten boikoten gainetik egon ziela. Eta beraiek euskal kulturaren alde lanean jarraitu izan zutela. Bai Gabriel Arestik eta baita Oskorrik ere, haze ekarpena ez da gure kulturan. Egoeraiek etzien egokinak sozialki eta kulturalki aurre egiteko baino tira. Etorkizunari begira gutxienez zerbait ikasteko balioko balu, gaitzerdi. Arestik idatzi zuen azkena etzan izango, baina azkenetako olerki bat Adela Ibaberi eskenia izan zen. Adela Aramaioko arabar neska gazte bat zen. 60. hamarkada bukaeran Arrasateko ikastola martxan jarri zuenetako andereño bat izan zen. 73an 28 urte zitula, haurdun geratu zen. Eta garai hartan abortuaren gaia pentsa dezakegu nola zegon. Adela mediku frantses batekin harremanetan jarri ondoren, Irungo pisu batean gauzatu zen abortoa. Egun pare bat beranduago, Adela barne isuri baten ondorioz hil egin zen. Gabriel Arestik esan dizudan bezala olerki bat eskaini zion eta Oskorrik olerki hori kanta bihurtu zuen. Adela gure arabar lorea. Handik gutxira Aresti bea hil zen, 75ean. Oso gazte, 51 urtetxorekin. 100 santima minan letra, Gabriel Arestirena dala esan dizut eta ezin Arestiri buruz ezer esan gabe utzi. Urkoren abotxean ezagutu gendu guk euskaraz kantuaren hitzak ere Arestirenak ziren. Eta San Simon eta San Juda eta oik bezala beste mordo bat. Gaurko kantuari helduz, 100 santima minari, esango dizut, santima mina bezalako leku sakratu bati aipamen egiten diola. Bai izenburuak eta baita lehen estrofan ere. Euskal kulturan leku sakratu honek espiritualtasunarekin konexioa adierazten du. 100 santima mina, benetan egun samina. Eta gutako bakoitzaren anima zeruan babestuta izan dadin betiko pakean. Goiko zeruan gorde dezala luzaron eure anima. Aldi berean, gure kultura eta hizkuntzaren aldarrikapen eta konpromezu handia adierazten digu. Euskera salbo ikusi arte, ez dut moztuko bizarra. Euskal Herrian, gure kulturan horren errotua dagoen otsailaren 5, Agata Deuna, zorion etxe ontako denoi, bezperan izaten da, ezta? Arestik Agata Deunak sufritutakoak ere goratzen dizkigu. Ageda gure martiriari moztu zizkoten bularrak. Hori guztia, justiziaren eta borroka eta sakrifizioa gogora ekartzen dizkigu bitartean. Konturatuko zinen bezala, Gabriel Arestik bere koplatan 2 santui aipamena egiten die. Agata Deuna, gazteleraz Santa Ageda, eta Santima Mina, noski, gazteleraz San Mames. Jakingo dizun bezala, Kortezubiko Basondo auzoan dago, Santima Mina kobak. Santima Mina ermitaren ondoan. Kobak
ermitatik hartzen du bere izena naiz, eta bere garaian Basondoko kobak bezala ezagutu. Santi Mamina berriz, beste leku batea junda, kristau izategatik erromatarrek beraien zirkon lehoi artera bota zuten. Hortik dator, atletikeko jokalariei lehoiak goitizena. Beraien futbol zelaiaren izena San Mames dalako. Eta atletikena junezkio, esango dugu atletiken ereserkia, frankismo garaian gazteleraz bazan ere, 83an euskeraz egin zuten bere himnoa edo bere ereserkia. Eta futbol zelaiari ere, San Mames ordez, Santi Mamina futbol zelaia izendatu zezaketen, ez da? Bueno, hor geratzen zaizue, edo zaie, atletik zalei ideia bezala. Dena lotu nahirik, kobake badute musikarekin zerikusia, 20. mende hasieran, mutiko batzuk aurkitu zituzten kobak jolasean zebiltzela. Baina bere hortan geratu zen guztia. Jesus Guridi, musikari ospetsua, Kortezubiko balnearion egun batzuk pasatzen nahi zala, bertako mutiko batek koba nola aurkitu zuten, eta bertan marrazki batzu zeudela, eta holako kontu batzuk esan zizkion. Eta Guridi mutikoaren laguntzarekin bertaratu egin zen. Eta bertan ikusitakoa Bizkaiko monumentuen komisioari jakinarazi zion. 1917 Josemil Barandieran, Arantzadi eta Egurenek egindakoa da bertako ikerketa nagusia. Gaur egun UNESCOn gizateriaren patrimonio bezala izendatuta dago. Kobak eta atletik alde batera utzita, gera gaitezen Eunda Santi Mamina tristura, erresistentzia eta itxaropena elkartzen ditun kantu bat dela. Bere identitate eta bere geroaren alde borrokatzen duen herriaren itxaropena hain zuzen ere. Eunda Santi Mamina jo aurretik, esango dizut, inkongruentziaren bat ikusten dudalanik kantu hontan. Bere garaian Michel Labegeriri eskainitako saion esan izun, garbi ikusten dela tono mayor eta tono menorren arteko aldea, ez da. Tono mayor batek alaitasuna eta menorrek berriz malenkonia edo helarazen digula, ez da. Eta kantaren letra ere horrela joten zen, tono mayorren alai eta tono menorren triste xamarra, ez da. Kanta hontan, Eunda Santi Maminan, esango nuke alderantziz gertatzen dela. Tono mayorren dago, beraz alaitasuna adirazi beharko liguke, eta egia da, gaur ezagutzen dugun bezala, eozin herritako festetako txaranga batei entzun da, guk kantatzen dugun bezala, oso alai bezala da, ez da. Baina letra ez nuke esangonik oso alaia eta pozgarria denik. Gabriel Arestik tristura eta malenkonia sakonaz gain borroka eta resistentziako gonbite egiten baitu bertan. Egi da baita Mikel Laboak kantatzen zuen bezala, berak grabauta dauken bezala, ez zuela guk gaur kantatzen dugun bezala egiten. Baizik eta duoaren beheko melodia kantatzen zuen. Eta horrek ez dio alaitasunik ematen kantuari. Gaur guk kantatzen duen modu harinean edo Laboak kantatzen zuenen artean desberdintasun nabarmena dagoela esango nuke. Eta saioa bukatzeko, joko dut Mikel Laboak kantatzen zuen modura, kanta osoa joko dut, kantatzeko garaian dano dakiulako estribilua. Baina estrofak, inork gutxik kantatzen ditulako nago. Eta pena da, horren errotua dagoen kanta hasi eta bakarrik estribilua ezagutzea ez da.
Bueno, gaurko nahiko rolloa sartuko nizun ezta. Aspertu ez bazea, urren arte, eta ondo izan bitarte.